Arratsaldeon aprobetxatuz jartzen dituzten aldiok aste honetan berezitasun ugari hartzen dizkiot. Gaur arratsalde ona izango dugula iristen diot, ta kanturako prestemen gaude, loidik saretxe eta biok, ta kanturako prestemen gaude, loidik saretxe eta biok. Arratsaldeon egon aldi bat egin asmotan zuekin, ona etorri behar gendula lehenagotik bagenekin, eta animo osoz nahi diot berso saioari ekin. Oso gutxitan hartzen gaituzte olako arrekin.